Bihar hasiko dira Hego Euskal Herrian unibertsitatean sartzeko probak edo USAP azterketak hitzordu benetan garrantzitsua 17.000 ikaslerentzat. Eta bezpera honetan ikasleek azken minutu hauek aprobetxatu nahi dituzte azken orduko errepasoak egiteko. Inma Zabaleta. Bai, estres eta urduritasun handiko orduak dira datozen 3 egunetan unibertsitatera sartzeko proba egingo duten ikasleentzat. 13.000 izango dira Euskal Autonomia Erkidegoan eta 4.100 Nafarroan. Urduritasun handiko egunak gurasoentzat ere, euren seme-alaben etorkizuna jokoan delako, azken batean nahi dutena ikasi ahal izateko gutxieneko nota beharko dutelako. Eta jakina da urtetik urtera, azterketa hauetan kopiatzeko, trampa egiteko, sistema gero eta sofistikatuagoak erabiltzen direla, horren jakitun irakasleek zur arituko direla ohartarazi dute dispositibo elektronikoak erabili ez daitezen. Gai honi buruz galdetuta, EHUko errektoreak Jose Ramon Bengoetxeak mezua luzatu die ikasleei. Gertatu izan zaigu kasu batzuetan, hain zuzen ere ikustea ikasleren bate ari zala betaurreko bereziak erabiltzen, edo pinganillo bereziak erabiltzen, eta kasu horretan espedientatuak izan dira. Ez du pena merezi, arrisku hori hartzea, eta ez dute behar, ondo prestatuta daude. Azterketetan murgilduta, beti-betiko sentimendu edo korapiloak. Urduri bai. Agobiauta. Hoietaz gain ordea, bada guztia hankaz gora jartzen ari den aldagai berri bat, adimen artifizialaren erabilera. Gure ikasleen egunerokotasunean guztiz sartuta dauela. Orduan ja hezkuntzatik debatea ez da adimen artifiziala bai edo ez. Adimen artifiziala bai, baina nola, zertarako eta noiz, ezta? Ariketak zuzentzeko eta horrela batzutan bai erabiltzen dut. Bai, erabiltzen dugu nik batez ere laburpenak, eskemak eta ez dut ulertzen azaltzeko. Nik erabiltzen dut ikasteko azaltzen dut dana guztia. Laguntza bezala nik uste dut ondo dagoela. Adibidez, historian, behartzea, adimen artifiziala erabiltzera, gerra zibilaren inguruko 3 iritzi desberdin ateatzeko eta sortutako 3 iritzi horietatik abiatuta euren argudiaketa erabiltzen. Adimen artifizialak emoten dozkun erantzun hori begirada kritiko batetik aztertzea, ezta? Horre gongo da erronkan ikuste dut. Prozesuari balioa motean eta ez hainbeste azken produktu horri. Buru hausteak sortzen ditu hori bai argi dago sekula ezin dela iruzur egiteko erabili eta horren aurrean EHU Euskal Herriko Unibertsitatea argi mintzo da. Unibertsitatera sartzeko proban adimen artifizialarekin konexiorik ez, mugikor pinganillo eta bestelakorik ere ez, eta detektagailuak erabilditzakete gailu hoiek aurkitzeko. Desagertu dira betiko txuletak. Orain, gutxi diren arren, teknologiaren zirrikituei etekina ateratzen saiatu direnak ezagutu dituzte inguruan. Pinganilloak agian. Bakarrik ezagutu dut pertsona bat, nire bizitza osoan erabili dagoela hori. Eta ezin eban atara pinganilloa gero belarritik. Pinganilloak baino gehiago mugikorrak agian. Bai, orain da argazki bat ateratzea eta daukas azterketa osoa egin da. Oso konstiente gara arriskuak hor dauzela, ezta? Baina argazki bat atara, galdera egin, galdera hori ikusi oso zaila da nik uste dut eta oso residuala da. Eta hor guri dagokigu adimen artifizialaren erabilera kritiko, etiko eta sormenezko bat bilatu beharrekoa.